munstro bat ohe azpian. Willyk badaki ziur bere ohe azpian munstro bat dagoela. Oraindik ez du ikusi, baina badaki han dagoela. Gauren batean nire ohera igoko da eta pelutxizko hartza lapurtuko dit. Pentsatzen du bere artean. Eta beldurrez ia-ian mantaren azpian eskutatu da. Batean garrasi bat entzun da. Amets gaiztoren bat izan alduzu, Willy? Galdetu dio amak mutikoari, haren logelako atea askarirekiz. Susurlatu du Willyk. Uste dut, munstro bat dagoela nire ohe azpian. Ama, hori entzutean, barrez hasi da. Benetan ari naizela, ama! Dio Willyk. Oso txarraroak ateratzen ditu gainera. Beno, entzun ditzagun hots horiek. Esan dio amak Willyri burua lastanduz. Auto baten hotsa da hori. Dio amak. Badakit ez naizan inozoa. Krik-krak, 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 krik-krak. Aizea dabil pertsiana mugitzen. Esan dio amak. Ara bestia, hori edo zeinek daki? Amak ez du beste hotzik entzuten, eta Willyk ere ez. Eta horman dauden itzal horiek zer? Galdetu du mutikoak. Leioaren ondoko zubaitzarenak dira. Erantzun dio amak irribarrez. Horixe bera pentsatzen zuen Willyk ere. Eta gero, ama Willyren ohearen gainean etzan da. Amak musu eman dio sudurraren puntan. Orain egizu lola zai maitea. Bai, katamutxarrak bezala egingo dut lo. Dio Willyk. Mutikoa pentsatzen jarri da eta amari besotik heldu eta ez dio logelatik irteten utzi nahi. Gauza bat eskatu nahi dio. Begira ezazu Mercedes ohearen azpian, ama. Ez dagoela inor ziortatu nahi dut, lasailo egiteko. Amak linterna piztu du, atera du eraikuntzako piezaz betetako kasa bat eta ohe azpian sartu da. Kontxo, hau sarta da gero gure ama hau? Pentsatu du Willyk. Baina monstruak sudurraren puntan oska egiten badio? Zenbat zikinkeria daukazune hemen azpian, ume? Esan dio amak. Bihar garbituko dut dena. Agindu dio Willyk. Zer egiten du hemen jogur pote hutsonek? Eta nire kapelak? Bi gauza horiek egan atera dira ohe azpitik. Gero, Willyren galtza batzuk agertu dira. Txirula bat, konkordor medarioa, kurrintxo pelutxesko txerria, eta gero, batean, Willyren amak bi begi dizdiratsu ikusi ditu. Amak askatu du linterna eskuetatik. Atera da ohe azpitik zalapartaka. Heldu dio Willyri eskutik, atera da korrika gelatik eta kolpetik itxi du atea. Paf, uf, boing, kling! Altxariz eta trastez bete du ate aurrea amak. Mustroa gelatik irten ez dadin. Oso monstru arriskutsua da, baietz ama? Galdetu dio Willyk txonditurik. Ezadazu, zenbat buru ditu? 5 ala 7. Hilerik baldo belarrietan? Eta hoko zaitxarrik nabaritu aldiozu? Willyren ama dardarka eta zurbil dago. Zure ohearen azpian! Dio amak ahopeka. Zure ohearen azpian xago bat dago! Nola? Xagu bat? Xagu txiki txatxar bat bakarrik? Galdetu du Willyk pizka bat desengainaturik. Maite egin aldi zaioket?
Zer? Ez da pentsatu ere! dio amak istotelka. Zaguak arriskutsuak dira. Hobe izango duzu gaur gauean nire ohean lo egitea. Willik zeharka begiratu dio amari. Willik ez du protestatu. Amak ez baitio inoiz berarekin lo egiten uzten. Bihar zagua rapatuko dut, eta horrela amaren beldurrak pikotara joango dira. Pentsatu du Willik bere artean, amaren ondoan gozo-gozo dagoen bitartean. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila kanpesuko plazan.